Bueno, aplikazio, glamurre emoteko. Atrakata euki barkuni neureska minaldeku. Kanan dixena guazenela tramana eta brixen oihartzunak, zaratak, usuk eta ambienti. Eta hor azten da bat sortzaile izaten. Bere besoetan hartu ninduenean, lehen aldiz igeri egin nuen itsasoan. Badakit, ez zela bere negarra, gazitasun guztiura. Kada ere kostazait Ondarrura iristea, oso urruti bizine eta oso aparte. Ondarru zentrua denez kostazait iristea. Horazten da ja sormena, eta kar zure buruan ikusten dezu. Hain ondo ateatzen zaizu, hain ondo. Gero ja dator! Horrekin ere sormenari buruz itzengo dut pizkat, bale? Iruditzen zaizue ondo? Venga. Sormena leku bat baita, leku bat ezagutzeko. Txaloko zuen 0-an geratu delako, jarkatzeko daukazu, azken agoteko 6-an infoan, ez da zura desan. Facebookunda, bakitxe. Etxena, nik etu nate, kalatu txeken trama. Claro, zortiaz, Hemen gero ya naze, usaria avanzada, Eta atenemos cumpillo que quiero hacer a mí, como ser una youtuber jubilada. Gorputzai pozazune, are txekemon gutzuta osazune. Nozobe gorputzai pozazune, bigen dozune. Eskerrik asko, oso traidor izaz, Bigarrenoko utzi izan duzte lekun, jakin banean, nintxan etorri.